zinemagintzarekin konpartitzen duguna edo euskarria dela, ez? Eta teknologia bebai, baina askotan beste arte alor askorekin gehiago konpartitzen dugu, esate baterako pinturarekin, eta dudari gabe ere musikaren hizkuntza erabiltzen dugu askotan, ez? Agian gehiagik izatea da, baina Sistiagaren espiritua ere ikusi dute. Ez dago zeluloidea margotua, oraingoan, baina nolabait irudiaren gainean ere margotu duzu. Bueno, egia esan Sistiagaren lanekin deko zerrikusia ze dago eginda formato oso txikian. Irudia hauek dira oso txikiak. Eta gero, eskala aldatzen ditugunean, horra gertzen dira beste gauzak. Animazio gintza Euskal Herrian hasi zen animazio esperimentalarekin. Lehenengo aurten ospatzen da Sistiagaren lehenengo pelia, eta datorren urtean ospatzen da Balerdi pintoriak biak, Rafa Ruiz Balerdiren lehenengo pelia. Eta ia esan, proiektu hau urten zen hortik. Lehenago esan badizuet, sentitzen naizela apur bat Balerdi eta Sistiagaren oinordekoa zentzu batean, sentitzen ez bebai urrengo katebegien hortartean nahuela, ez? Nire adinagatik eta bebai irakasle naizen enean eta suertean daukat ikusten ari naizelako urrengo katebegiak zelan datozen.